Leleko gerra denpora zan, ez ondino, gerri hori baino harina hori pare zan jefe de aguaciles. Rojo. Rojo, ¿está? Baina esakordetan izena. Torri zan horrendik. Epenia bien jefe de aguaciles. Da etxerantza datorrela, Madalen osten bizi zan. Madalen oste bakizu zein zan. Labaderotxu bat eta etxe batzuk egon zienan. Han bizi zan, Andrie. Da etorri zan etxerantza. Grabeko beratzietan ero, ez dakit. Egon dute aizala ondo ikusten da. Guk entzun ginen etxien, etxera etorri ziren Maria Gurrizen alabie, neuzizena, da etorri ziren susteute, ikusi abiezela hiru elizpien, Andramariko elizpien, gabaldinak inde, hoz depora motzaia ben. Da, egon ziela, ikusi abiela Nikolas Barreña eta beste bi lagunek, pasietan. Kasualidadie, orduntxik ensegida entzuzan Madalenan, aileretan danien Madalenara aurmi amaitzen danien, hau doiela etxerantza, jefe de los aguaciles, handik bato bat urten, da tiro bat emotziela, da ziela bi ero, da tranbize hartu, da irua biela trabizera eta joan ziela. Da, botatutzen errue zeuen Nikolasari.